Orain bai, enpleguaren Euskal Kongresuaren amaieran sartuko gara. 8 orduz egon gara enplegu anitza gizarte aurreratu eta kohesionatu batean aztertzen. Eskerrik asko guztioi gogoeta honetan parte hartu izanagatik. Besterik gabe, Alfonso Gurpegi enplegu eta inklusio sailburu ordearekin utziko zaituztet kongresuari amaiera emateko. Nahi duzunean, Alfonso. Eskerrik asko. Bueno, pues, como siempre, me toca clausurar los... Beti bezala, kongresua klausuratzea tokatzen zait, istea, eskerrak eman, 6 arte aguantatu duzuen guztia, gaur goizean hasi gara, goizeko 9:00, eta egia esan beharra daukat, aretoa ez dagoela beteta, baina asistentzia ona izan dela. Inbidia ematen dite Fernando Fantobak, bere besaldiko ekintzetan jartzen digun lehen lana hasten garenean lanean nahi duela fotofiniša. Hau da, kasu honetan ez da posible izan, denbora asko izan baita pasatu dena, baina uste dut bertaratzea gaur garrantzitsua dela eta kalitatezkoa da, beraz lehen eskerrona zuei guztioi aguantatzeagatik. Bigarrenez, eskerrak eman, gainera, biltzar hau, 8. biltzar hau, bat gehiago izan dadin lortu duzuen, pixkanaka antolatuz joan zena oso gara izailetan, pandemian, hau da 8. baina ni sartu nintzenean gobernuan, 3. ari ginen, 2020an, eta denok dakigu, une oso gogorrak tokatu zitzaizkigula. Eta egia esan, kongresu hori altxa genuen, erortzeko zorian izan zen, adiskide talde batekin lagundu egin zigutenak lehen biltzar hori egiten. 2020an azkenean batzorde zientifiko gisa antolatu zena, horrela sortu zen, behar premia une batean, biltzar bat egin genuen adiskide honekin, eta asko zekien jendearekin, asko lagundu zigutenak, eta batzorde zientifikoa eratu genuen, urte hauetan guztietan 6 biltzar hauetan lagundu diguzuenak programa hauek lantzen. Hain programa interesgarriak, hain hitzaldi interesgarriekin. Hain jakintsuak baitira denak, eta asko ikasi dugu haiei esker. Beraz, bigarren eskerrona, batzorde zientifikoari gurekin batera egon dena, eta biltzar antolatzen lagundu digutenak, eta posible egingo dutenak, datozen biltzarrak egitea. Ni bereziki asko ikasi dut, gaurko jardunaldian. Ikasi dut biltzar honen izenburgazki dagoela, hitz egiten dugu enplegu anitzak, baina ez dira anitzak, baizik eta pertsonak dira anitzak. Gaur esan dute eta egia da, enplegua pertsona guztientza da. Batzorde zientifikoa bidea, etzen horretaz konturatu. Ez gine konturatu. Baina ikasi dugu, aniztasunak, gai interesgarria zela, justizia ere bai, ekarpenak egiten zituela, baina gainera ikasi dugu, aniztasuna lagundu egiten duela berrikuntzan. Oso interesgarria iruditu zait. Hasierako hitzaldia eman duen irakasle Andrearen hitzak. Aniztasuna justizia izateaz gainera beharra ere bada. Behar baitugu talentu guztia, behar dugu pertsona migratzaileen talentua, gazteenak, adinekoena, emakumeen talentua behar dugu sentitzen dutelena, badakite 51% zaretela, baina oraindik ere subordeztuak zaudete askotan, naiz eta legeek esan horrela ez dela posible. Beraz, justizia sozialaz gainera, lehiakortasun elementua da, baina baita berrikuntza elementua, begirada desberdin horiek egiten gaituzte, ikustarazten gaituzte gauzak modu desberdinean. Eta hortik
haztea eta hortik berritzea. Hori da elementu funtsezkoa eraman egiten dut gaurko egunetik. Eta gaur ikasi dut, apuntatu ditut, Iratxek jarri dizkigun 5 eginkizunak, Iratxek esan dizkigunak. Oso interesgarriak dira, baina ez bakarrik gazteentzat. Interesgarriak dira denontzat. Entzutea importantea da. Administrazioetatik egin behar duguna, hau da, erantzukizun politiko bat dugun ona aldetik. Baina gainera, profesionalen aldetik. Enplegu sistemetan lan egiten dugunak, enpresen aldetik ere bai, enpresekin lan egiten dutenak, entzutea funtsezkoa da, ezagutzea zeintzuk dira bestearen beharrak. Talde anitzak, lantalde anitzak, ikusi dugu Laurarekin, eta Pablorekin, gogoratu naiz bai. Ze garrantzitsua den aniztasuna nola jariotu egiten den, naiz eta adin aniztasuna izan nola jariotzen den, bestea txertatu aldezakegunean eta entzun gainera. De derechos, por supuesto. Kalitatea sustatzea hitz egin dugu, eskubideak ere bai, ez soilik gazteentzat, besteentzat, lehendakari ordeak hasieran esan du. Garrantzitsua dela, kopurua, enplegu asko sortzea, Espainia enplegua sortzen ari da, Euskadi ere bai, kalitatean erronka bat izaten jarraitzen dugu, eta horretan lanean jarraitu behar dugu, bide honetik guazela uste dut, eta hori erronka partekatua da, non erakundeek politikak zerikusia handia duen, baina baita alde pribatua ere, enpresek alegia, erabakiak hartzen diren lekuan egotea, hori ere bai, eta zer esan ebaluazioaz, ebaluazioaren organoa sortu dugu, independentea den organo bat, enpleguaren gure legeak aurre ikusten duena, eta aurten abiatu dena, Fernando Fantova buru duela. Beraz, 5 lan horiek bai txertatu behar ditugu gure lanean, ez soilik gaztei dagokienez, herritarrei oroar baizik lan bila dabilenei, lana behar duten horiek guztiei begira. Eta hori egiteko, hau da beste ikaspen bat, beste ikasgai bat, etxera eramango duguna eta balio beharko diguna, aurrerantzean politika garatzen jarraitzeko, diot, 5 zeregin horiek txertatu beharko ditugu politika publikoetan. Eta egun osoan zehar atera da hori. Askotan esaten dugu, enplegua garrantzitsua da, enpresa kontuan hartzea garrantzitsua da, beraiek sortzen dute enplegua, entzun behar diegu, haien beharra kontuan izan behar ditugu, bai, baina politika publikoa oso garrantzitsua da. Publikoa den hori oso garrantzitsua da. Eta esango nuke gaurko hitzaldi batzuetan, une batzuetan, behar bada ez da hain argi geratzen edo kritikatu egiten, baina uste dute hori aldarrikatu egin behar dugula, politika publikoaren zeregina aldarrikatu behar dugula, beste eragile batzuekin batera, gizarte zibilarekin batera, etc. Eta baina hortik marko bat torri dadin, entzutearen aldera eramango gaituena, kalitatea sustatzeko, eta bar. Esango nuke hori ere osai garrantzitsua dela, publikoak duen garrantzitsua, 5 zeregin horiek, Iratxek jarri dizkigunak, eta gero azken batean, anistasunaren garrantzitsua, horixe baita biltzar honen leloa. Anistasuna aurrera egiten jarraitzeko. Uste du Sarak aipatu duela. Alegia, hau ez da kontu ideologikoa soilik, hori ere baden arren, hemen lehiakortasuna dago auzitan, behar bat dago auzitan, eta lagunduko digu hobeak izaten. Gizarte hobea eraikitzen lagunduko digu. Hori da nahi duguna, biltzar honekin nahi genuena eta gobernutik nahi duguna, ekonomia, lana eta enplegu sailetik hori nahi genuen. Zuekin batera, ze zuek gabe, teknikariak gabe, gobernua, lanbide, enpresa buruak, sindikatuak, gerra handia ematen diguzuena, askotan, 3. sektorea gabe,
beste erakunde laguntzarik gabe, udalak, alegia ekosistema hau sortzen dugun guzti hoien laguntzarik gabe, ez dugu gure helburua lortuko, alegia gizarte aurreratu eta kohesionatu bat. Batik, gonbidatu gaitu amets egitera, ilargiarekin amets egitera, nahiz eta ara iritsi ez. Gutxienez bidean, ametsaren bide horretan gai izan gaitezen zoriontsu izateko eta gure lekua aurkitzeko, horixe da guk nahi duguna, denok gure lekua aurkitzea. Eskerrik asko, eta datorren urtean, gutxi gora bera data hauetan, espero dezagun berriz ere bat egitea, eta gai izatea batzorde zientifikoaren laguntzarekin, gai interesgarri bat eta hizlari kalitatezkoak aurkitzeko. Mila esker eta datorren urtera arte.